Behin kontatu zanidan anekdotan bat edo, ez dakit txerritak, herriko apaizari buruz esanakua edo, mesa nagusitik ateratzian edo. Bai. Don Meliton Paola. Ni justu esautu hemen bikaio. Don Feliz Amiano gio. Paola junda Don Feliz Amiano garikano. Amatu, zalantzako bikaioa Don Feliz. Eta haren aurretikan, ordu nola zaneo beak esantzun, mesan osia junda, mutizarrak eta zeak ezakatela salvamentuik. Mesetak junetzialako, jutetzialako. Eta Andre Galleike mantentzeko ere ez, eta juergan ibili eta hauko meiak, eta orduan, zantziola, meseta junez naizelako, kondenatua nola, esan du, herriko bikariuak. Herriko bikariuak Elizan esan du, meseta junez naizelako, kondenatua naizela. Eta Andreik hartu estealako, libertadia nahi delako. Andreik esteala hartu libertadia nahi delako. Poli bat hartuko nuke, zubile batuko bazen du. Puntuan ez datoz, ondo josiak, baina haiko beto ziko, zeko zuten baino.